Madre. Ostras, está... Ikusi duzu, Nafarroa maritimo hori itxasalde honetan bizi-bizi abiltzala eta itxasoa gogotik ari dela jotzen, hori bai, badakizue, ikusgarri, beti bezala. Eta hilabete luzeetako itxaronaldi, ezjakintasun eta injustiziaren iraupenak bere hortan segitu badu ere. Oiana Goirienaren hitzak jaso ditugu gaur bertan, zergatik Pablo González kazetariarekin egoteko aukera behintzat izan duelako. Ze jatorra den emakume hau, Esan dizugu, Oiana Goirienarekin egoteko aukera izan dugula, hilabete guztiotan ate guztiak jotzeko adorea izan du, ze zaila den askotan, emakume izan da gainera bakarrik aritza horretan. Aizue, hitz hauek jaso berrietan, gu ere pozik eta oroar kazetarion lana eta edabideon zerbitzu informazioaren alde egindako defensagatik, Oiana, gu ere zurekin. Bien, atzo nire senar Pablo bizitau alizena ben Polonian. 2 orduz egon genin alkarraz, eta naiz eta bakarrik ez egon, naiz eta zerbitzu sekretuetako agente bat guaz egon duen proa guzti den, intensidade handiz bizi izen gendun alkarrik guztie. Pablo ondo topauna ben, bai osasunez zein animoz, bai esan ebanin komunikazio oso gogorra izan dela berantzako, eta jasoten duen tratu ebe ez dala ona. Nik espero dut bizita honek beste apur baten eusteko indarra mongotzola, ze tamalez ez dugu uste beraneko eri epe laburrera bintzet asko aldatuko danik. Azaroaren 25 atarian dira berri guzti hauek, gogoan duzue emakumeon aurkako indarkeria salatzeko agerian uzteko urte osoan zehar minutu segundero atomo guztietan antzematu dugun indarkeria egiturazkoa fisikoa eta askotan gardena antzematen ez dena eta aitortzarik ez duena. Guzti hau eta askoz gehiago ostiralean azaroaren 25. Zalaparta ederra gainera egunotan, besteak beste Hego Euskal Herrian zuzenean dagokigun legedeari begira.
Eta horrekin zuzenan lotuta, ez dakit ikusi dituzuen, sare sozialetan eta hedabide nagusietan zer nolako irainak eta eskalifikazioak berdintasun ministro denari. Horri helduko dugu aste honetan zehar, misoginia eta indarkeria sare sozialetan oso agerian geratzen ari delako egunotan. Horren baitan baina, badira bestelako ekimenak, bestak beste, Araban. Araba hau gaur ekipoak hain zuzen ere, Gasteizik bidali berri diguna. Erakusketa ere zabalik delako, egia da, urrunera begiratuta kaltea erreza dela seinalatzen edota deitoratzen, gertuan ez dela gauza bera gertatzen, baina ezin ahaztu, mundu mailan. Hainbat tokitan, emakumeok jasaten dugun egoera, mudurrekoa, jasanezina, onartezina, baina zoritxarrez eguneroko gira. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeria kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo de Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Sare sozialei buruz hainbatetan hitz egiten dizugu, eta arakatzen saiatzen gara, akaso tarterik ez baldin baduzu sareetan aritzeko, sikera lagin batzuk ekartzeko, nola baiteko zentzu eman da. Fake newsak bautrak izue zer diren honezkero bai, ezta? Gezurra egiazkotzat jotzea eta gainera hedabideetan horri auspo ematea. Munduan eskuin muturrak hainbatetan erabili du azken garaiotan, Trumpen auzia du aurrean edota Bolsonaroren adibidea. Zoritxarrez, geurean ere, ez dira, ez atzerriko kontuak soilik izan, urte luzez izan baita Euskal Herriari dagokionean gezurra esartzeko ohitura, periodistekoa esan dezagun. Badiruti zenbaitzu gainera horri eutsi nahi diotela, eta badira zenbait aditu halako gauzak agerian uzteko ohitura dutenak. Horien hartan da, Mr. Flock badakizue, sartu sare sozialetan eta harakatu gaurko egunari lotutako lagina, egunotan 20N delakoa, eta Muguruza eta Brugar ere euren heriotzaren urteurrena gogoan hartu dugun egunotan, aizue, hauxe Espainiako hedabideetan entzun daitekeena. Una norma hay que cumplirla, ¿vale? Claro. Ahora bien, a mí, que tenga la piel tan sensible, el Ministerio de la Presidencia, que llama a las delegaciones de gobierno para ver si tienen documentos gráficos de algún tipo de apología o de apoyo al franquismo con motivo de estos días del 20N, me parece un acto de hipocresía y de doble moral como la copa de un pino. Mira, en las calles del País Vasco yo le digo al ministro de la Presidencia que no hace falta que le manden nada a ninguna delegación del gobierno. En las calles del País Vasco, cuando hay manifestaciones a favor de los presos de ETA, se cantan y se gritan consignas a favor de una banda de asesinos, y no he visto nunca que el presidente del gobierno o el ministro de la Presidencia tenga la piel tan fina de reclamar a la delegación del gobierno en el País Vasco que manden vídeos. Bueno, ¿yo quieres que se lo mande? Porque yo se los mando, yo, de hecho, espero que recaben este vídeo. Te informo de que el franquismo es una banda de asesinos. Y te informo lo que es, lo que es ETA. Sí, pero es que... Te informo yo lo que es ETA. Zer den erorien aranaren atarian, oraindik ere biktimen gorpuak berreskuratzeko ahalegina atarian elkartutakoei eskuin muturreko aberatsak autoan gerturatu eta irainkari zaien garaiotan, aizue, ez tertuliari profesional batzuk,
Garaizarretako ohitura horiek nolabait bizirik mantendu nahi dituzte eta soldata akaso. Gai honi tiraka, sare sozialetan bestelakorik ere aurkitu dugu, eta besteak beste, gaurko hilberrietako bat, Pablo Milanes aipatuko dizugu, baina beste heriotza baten berrire izan dugu. Arrasateko udaltzainen burua, nor eta heroinaren garai gogorrenetan Euskal Herriaren erabilpen politiko hori, zantzu horiek, honezkero ikertuta duen zantzu horiek agerian geratzen ari zireneko unearietan, erabakigarri izan zen udaltzain burua. Eta horri reparatuz, sare sozialetan, besteak beste, Igor Goikoleak hauxe da berreskuratu duena. En un territorio donde la presión policial era la más alta de Europa, había turismo para abastecerse de diferentes drogas, turismo a Euskal Herria. Eta hain zuzen ere, Euskal Telebista kate publikoak egindako ikerketa lan honetatik tiraka, badira beste kontu batzuk, eta ez dugu geuk esaten ikerketa lanak, kazetaritza lanak dira horiek, eta urte luzeetako lanak gainera. Urtetan, isilpean, gogoan duzuen Negu Gorriaken ustelkeria abestiagatik ere, nola izan ziren epaituak Euskal musikariak tartan Fermin Muguruza, Galindo Koronelak auzitara eraman zituelako, nor eta Intxaurrondoko kuarteleko burua. Gogoan duzute, Intxaurrondo oraindik ere bertan da, eraikinak bizirik segitzen du. Entonces, alcalde Ardanza, que luego fue el lehendakari, pidió a la Policía Municipal que investigara. Policías municipales de Paisano hicieron seguimientos de esos coches y acabaron a las puertas de los cuarteles de Intxaurrondo en Donostia y de La Salve en Bilbo. Kazetariak elkartzerakoan lan benetan interesgarriak dira emaitza eta hau lagin bat besterik ez da. Solo llevaban heroína a Arrasate, lo distribuían en otros pueblos como Durango o Elgoibar. No era un movimiento esporádico, era un movimiento semanal. Volvemos a lo de siempre. Ahí lo que tenemos es unos policías corruptos que no sabemos si están siguiendo unas órdenes superiores, digamos, de su delegación del gobierno. Arakatzen hasi ez gero, nork ez du gertuan senideren bat edo gertukoren bat, honezkero hilotz dena, eta akaso bere izena ere lotxagatik jakina ez dena, zenolako triskantza eragin zuen heroinak Euskal Herrian. Delegación del gobierno, del Ministerio de Interior, de Presidencia, o es una acción corporativa que ellos se la guisan y ellos se lo comen y están traficando con él. Abiadura handiko trenari buruz hitz egin gabe geratuko ginerakoan, nola da posible? Ez da posible, hainbeste urteren ondoren eta oraindik ere aurrean ditugun horren beste. Izan ere, Donostiako geltokiaren berrikuntzaz aritu gara egunotan, baina hori bakarrik ez. Ezkio itxaso baute dakizuen ondagoen mugan da, argiz Ezkio itxasotik Nafarroaldera edo Arabaldera joateko aukera da, eta badakizue bidegurutze hori Igrekoaren ondotik datorren beste bidegurutze hori zertan geratuko den oraindik ez dago argi, Aralar zeharkatuko ote duen edo Gasteiz aldera egingo duen bide. Hori argitzeke eta oraindik ere atzerapena handiagoa dela aintzat hartuta, zertarako bukatu geltokia, gero mantenu lanak ordaindu beharko baditugu. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Bere obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren saiak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela.
Kontratua bertan behera uztea erabaki du, izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarraren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea ezkiokoak. Abia da bizian goaz, baina Uarte aldera, Uarte Arakil ez, handik oso urrun ez da, baina Uartera goazen, Iruñarrira ez dakit askok ezagutuko duzuen, baina arte eta sorkuntzarako tarte ugari duen hiria edo herria da, eta hori da, Anabel Arraizaren gidaritzapean ezagutuko duna. Kaixo, gaur Uarte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro! Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Egira da, berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak. Hori beraz, Uarten gaur gau berezia da eta Nafarroaren eskutik baduzue bidaiatzeko aukera. Baina bidaia honetan, goazen baztan aldera, gizu inguru ederrak direla eta egitura instituzionan aldetik Euskal Herrian bakana gainera. Lurralde, luze eta zabala baztan udalerri asko osatzen dute eta guztiek nolabait euren eritzia eta herritarren nahia bildu nahi izan dute, erdizeko proiektuaren inguruan badakizue Guardia-Zibilaren kuartelera ditu zituztela, galdetei hori ezin zutela egin eta barra azaltzeko. Bueno, herritarrak ez diratzen geratu, goazen baztan aldera, erdiz bizirik. Harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeak eta gehiena komunala da.
Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire, eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta Luberri beti nahi bada, beti ere permiso eskatu barra zaio batzar nagusiei, eta hola guti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira, eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erranduten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat, lurra komunala izatea, eta bi, denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela, eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela, mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, nahiz eta sostenigarria den bizke bat modan dago nitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gauda. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztender guztiak dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete bar da, eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egie da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea beititorri bezala eta erregai fosila kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere, geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerran den bezala, 30.000 hektaria dauzkegule eta Nafarroako udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo bertze herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen nahi dena da ekonomiaren edo hobekia horranda estraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo bi martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan diren enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaiote enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki ere hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu.
Eta nazioartera joko dugu, gauza sakonei heltzeko Bolsonaroren jarraitzaileak eskuinmuturreko fake news zale horiek orain estralurtarrei laguntza eske omen dabiltza lulatik salba ditzaten. Egia esan da, filmetako argizpi horiek azaldu eta desagarrarazi ezkero, animazio emaitza interesgarria izango litzateke. Sare sozialetan segita, kirolen atalari helduko diogu eta Ainhoa Txutxuken ezagutzen alduzue. Goazen garaietara. Hori beraz, sare sozialetan hainbat eta hainbatek izugarrizko bertigoa jasateko unea izan dutelako gaurko unean zehar, Ainhoa Txutxuken sartu besterik ez duzue. Gertuko norbaiti trantze ederra pasarazi nahi badiozue, donolare kirol kontuetan Mesik ere adierazpen garrantzitsuak egin ditu eta TV3 katalanak jaso ditu. Bueno, un buen día. La verdad que no sé si va a peorla. Alguna pregunta emez saioari ebasten dizkigun tarte miragarri hauek dira, baina guazen etxera gatozen Altunari zenolako ongi etorria bere herrian beroa, ordu luzez prestatutakoa. Ikusten duzue ordu luzez prestatutakoa, ikus dezagun. Badakizue hau sare sozialetan, bolo-bolo dabilena dela, amezketan egindako ongietorri latz hau, eta guk ere lagin bat ekarri nahi izan dizugu, denbora galez ezazuen Twitter sare zabal horretan, hainbeste jende jator dagoen toki horretan, denbora galdu behar izanik gabe. Aizue, bagoaz. Eta nola joango gara gaur Pablo Milanés aipatu gabe Euskal Herrian hain maitatua, eta gaur hilberriari agur esatuko, gainera txoria-txori. Zen aukera hobeagorik, Pablo, beraz, hemendik ere, izan dezazula, bideona eta lurrak goxo hartzaitzala. Zuek ere bai, bihar izango duzu gehiago, hemen kolpez-kolpen antenatikat zuzenean egunero. Aio. Sharia